Kaixo, ongi etorriak Azalera Aiaraldea komunikabidearen podcast honetara, badakizue Azalera orokorrean emititu nahi dugula ordu batetan, eta pasaden astean berez ordu batetan emititu genuela, baina aurten markatu, aste honetan udaberriko oporrak direla medio, udaberri lekuak izan ditugu faktorian berez oraindik entzun ditzakegu umeak joaten ari direla, ez dira sartzen mikroan, baina entzuten ari gara nola joaten ari diren. Da, anabasa hori podcastean ez hartzearren, atxeratu dugu ordu erditxo, gaurko emisioa. Dena den, gaurko saioa edukiz lepo ekarriko dugu, badaukagu asteko Karmele Población Aiarako udaleko alkateordea, gero izango dugu Jesus Uzkudun, berarekin mintzatu gara amiantoaren auziari buruz, berriki Laudioko azersiko langile baten heriotza horretara lotu dute. Eta azkenik, Cristian Alemani, Euskalgintza Kontseiluko, Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluko kidea izango dugu, jaiei buruz aritzeko. Eta, besterik gabe, eta gehiago ez luzatzearren, berehala Karmele Poblazionekin hitz egingo dugu. Eta aurreratu bezala, orain, Karmele Poblazion dugu gurekin, zer moduz, Karmele? Oso ondo. Ondo, badakizu, udal ordezkarien lana, hemendik aurrera izango dela hemendik pasatzea, ez dakigu, oso maiztasun estuarekin ez, baina, baina bai, hemendik izango zaituztegula, eta lehenengo galdera, nolabait indartsu hasteko, duela aste gutxi, Aiara Batuzek egin zuen publiko, udal gobernu taldeak taldea utziko zuela. Eta, lehenengo galdera hortik doa, zein da zuen balorazioa, gertatutakoaren balorazioa, nola baloratzen duzu? Bueno, hori da dagoena, gure eskuan ez dago ze gertatu den eta berbideratzea. Beraiek esan dute utziko dutela udal ardurak gobernu ekipo bezala. Esan digute be egingo dutela oposizio eraikitzailea, eta izatez orain arte holan izaten ari da. Esan digute ze gauzak utzi dituzten, zein fasetan dauden, eta telefonaren bestaldean badaude zerbait behar badugu eta esateko orduan momentuz, pues, ari gara gauzak berregituratzen denbora gutxi pasatu dela alkatetza hartu genuenetik, eta balorazio handirik ez dugu egingo. Uste dugu ez duela merezi, eta bai eskertu orain arte egin duten lana. Bai. Eta aipatu duzu, ez, ardurak berregituratzen ari zaretela, hiru zinegotziren artean gai izango zarete ardura guztiak zuen gain hartzeko? Azken finean lana da, eta lan orduak sartu, eta, orain arteari gara, batzutan Afinitatea. afinitateak direlata, edo ia bakoitza zein ardura hartuko duen, eta, oraingoz eramaten ari gara. Oraindik ez daramagu, ze hau izan da aurreko batzordeetan, esan zuten utziko zutela ardura, eta gaur izango da lehenengo udal batzan. Orduan, jango gara ikusten, gu indartzu sentitzen gara momentuz gauzak aurrera eramateko, banandu dugu sardurak eta lana. Eta orain laster daukazuen erronka bat, edo jadanik erronka bat abiatu duzuna da aurrekontuena. Zeintzuk izango dira ardatzak, udala aurrekontuetan? Hori lantzen ari gara eta nahiko aurreratuta daukagu zirriborroa. Gastu batzu finkoak dira eta horiek ajustatu, baina asko ezin dira mugitu. Partida batzuk handitu behar izan dira, prezioek gora egiten dutelako atal guztietan, eta gu ez gaude salbo horretaz, eta hainbat proiektuekin jarraituko dugu. Kasapatxita edo Logia Ondon jarera deitzen dena, hor egingo den obra, edo,
lan batzu daude aurrera joango direnak eta horretarako aurrekontuan aurreikusi egin dira. Mhm. Eta EAJak, agian oposizio talde nagusiena, eh, bueno, dudarik gabe, zera, eskatu dizue edo exigitu dizue garapen jasangarriko helburuekin bat egitea aurtengo aurrekontuak. Bideratu duzue hori edo nola landu duzue hori? E, Guri hori esaten digutenean pixka bat arraro egiten zaigu. Osea, agenda 2030ekin ia helburuak betetzen ditugu nola ez. Guk alderdi politika bezala uste dugu gure ardatzean dagoela mm, objektibo horiek betetzea. Gu ez goaz analizatzen ia objektibo horiek bete ditugun edo ez ditugun bete, baina bai gara konstiente egin badugu betegarri bat ikastola alboan, izan dela hor hiritarrentzako esparru berde bat garatzen ari garelako. Edo ikastolan patios por el klima garatuko badugu, badala klima berriari egokitzeko esparru bat behar delako. Osea, ez gaude aztertzen proiektutik proiektura ber egokitzen den edo ez horretan. Baina, uste dugu, berez eta izatez gure ardurak norabide horretatik joan direlako, betetzen dugu, ba ez. Mhm, Orduan, arraro egiten zaigu hori eskatzen digutenean. mhm. Eta EAJak kritikatu, bueno, kritikatu edo behintzat alarma piztu zuen udaberriko jolas txokoen harira, ez? Agian ezin zirela egin, uste dut azkenean egin direla, zein izan zen hor arazoa? Hor, diru partida bat egon zen problema, ez genuela modua topatzen egokitzeko diru partida bat lizitazioetan arazoak egon zirelako. Lan pilo eginda, hori egia da, azkenean partida bat egokitu zen, eta bihar amaituko dira udal txokoak, azkenean atera dira bakarrik arespalditzan, esen nahiko ume zenbakirik egon luia ondon, eta egin dira arespalditzan, umeak oso pozik. Nik Mhm, oso gauza bitxiak egin dituztela, eta landarak landatu lorontzian eta begiratu zelan hasten diren, harriak pintatu, nik uste dut pozik, mhm. pozik daudela eta ardura handiarekin hartu direla joko. Agian ez zaude horren pozik, aiaran behintzat, zera, bueno, energia berriztagarria sortzeko proiektuekin. Hainbat proiektu dituzue mahai gainean, eta duela gutxi ere agertu da beste proiektu berri bat, mendi zentral eolikoa, zuen kasuan, mendi zentral eolikoak ez du hain eragin handirik, badaude beste batzuk, baietz badutenak, Ikebelar, Karabelin, Feroska, zelan baloratzen duzue udalerrian gertatzen ari dena, eta norbaitetik hasteko, bueno, agian mendi zentral eolikotik has gintezke. Bai, guk oso udalerri txikia gara, baliabide eskasak dauzkagu, eta sartu garenetik udaletxean bata bestearen segidan etorri da. Ahaztu duzu PTS-a edo Solaria proiektua, bueno, batzuk dauzkagu, nik uste du ja beste lasaitasunarekin hartzen ditugu bat ailegatzen den bakoitzean, mendi proiektua ailegatu denean, egin genuen lehenengo gauza da lusapena eskatu. Ze beti oso estu ibiltzen gara, zelan egin behar dugun, alegazioak nola aurkeztu, batzar administratiboak daude, implikatuta maiz askotan 23 dauzkagu. Osa hori dana koordinatzea batzutan zailtasun handia da. Eta gure konpromesua da, ailegatzen den guztiarekin guk informatu egingo dugula zer da, dagoena, eta egokitasuna iruditzen ez bazaigu propio edo alegazioak aurkezten ditugu. Baina horrek dana denbora behar izaten du. Mendi ailegatu dela, pues egin dugun lehenengo gauza luzapena eskatu, dagoeneko eman digute, ze batzutan aurreko proiektuan Karabelin eman ziguten baimena amaitu baino 3 egun lehenago. Dana korrikatarra paladan genuen prestatuta ze zegoen denborarik ja luzapena ez Ja, bazegoen luzapena jaso zenutenen, ja lan ja gutxi zegoen. alferrikan zen hori, baina oraingo honetan gara izailegatu zaigu eta daukagu ekainaren 15 arte alegazioak aurkezteko. Guri aerogeneradoreak ez daude sartuta aiaran, baina bai uste dugu ondorioak afektatuko zaizkigula. Orduan jarraituko dugu beti egiten duguna. Lehenengo analizatu proiektua, batzar administratibo aurrean aurkeztu zer da jarri nahi dutena, bere iritzia eta jaso,
eta gero alegazioak prestatu. Mhm. Eta berdin jarraituko dugu orain, eta ja maiatzan, ze orain jaiak dauzkagu eta beste gauzetarako gaude, maiatzean hasiko gara horrek. Baina lehen aipatu bezala, dituzue hainbat proiektu, ez, eragina izango dutenak. Uste dut, nolabaiteko proposamen bat garatu nahi duzuela horren aurrean, ez? Egin duzuela duela gutxi esleipen bat, energia berriztagarriak, energia beharrak eta bar lantzeko udalerrian bertan, ez? Bai, guk ailegatzen ari dira proiektua, PTS ez dago indarrean eta gaina datorrenean guk bere garaian egin genituen alegazioak ez ziren kontutan hartu, ia esertan. Orduan, guk pentsatu dugu guri dagokigula gure lurraldea ordenatzea. Gu kontziente gara energia berriztagarrien eraldaketa egin behar dela, baina ez edozein tokitan eta edozein modutan. Orduan, ikerketa bat esleitu egin dugu, beraiek esan desatu lehenengo energia beharrak dauzkagun, lehenengo sektorean, bigarrenean, industrian, erresidentziala, nondik hartzen dugu energia, ze linea dauzkagun energia hori garraiatzeko, lur eremuari bagoa, zeintzu dira produktibitate gabekoak, zeintzu dira balio handiak daukatenak, osea horren sailkapena egitea, eta gero gu PTS-en bertan ja bere garaian esaten genuena, osea, bai proiektu fotovoltaiko, bueno, fotovoltaiko 2000 metrora egon beharko zirela lehen eraikinetik. Fotovoltaikoa 500 metrotan. Pues, gu bere garaian esaten genuena hori uste dugu hartu behar dela horrelako plangintza baten. Toki emblematikoak direnak errespetatu. Orain Alto Zaragoe alboan badago inpaktu ambientala gainditu duen proiektu fotovoltaiko bat. Orduan, uste dugu gure lurraldea defendatu behar dugula ez edozein modutan, baina bai gauzarik importantenak eta direla eta bereziki biztanleen bizitzak errespetatuak izan behar direla. Orduan, ikerketa hori plazaratu dugu, 6 hilabeteko epea daukate egiteko, orduan prestatzen dugu urria azarorako eginda egongo dela. Zirriborroa eginda dagoela, batzar administratiboen aurrean aurkeztuko dugu, beraiek ikus dezaten, ados gaude honekin, edo guk hemen dago ez dakiz zer, hori tokiko jendeak ezagutzen du. Hemen dago ez dakiz zer, eta hemen alboan ezin da horrelakorik jarri. Edo gu badaukagu tarte horretan, total ez digula egiten mesede handirik, eta hor hartu aldugu energia. Mhm. Eta horrekin batera, komunitate energetiko autokontsumorako, aber jartzeko ze posibilitateak dauden batzar administratibo ezberdinetan. Mhm. Bueno, Eta gero, bueno, berez aztarna ekologiko handien uzten duen agian udalerrian, aintzat hartuta, 23 administrazio batzar zaretela, ia edo zertarako garraio pribatua erabiltzen dela, nolabait aztarna ekologiko hori murrizteko, kontratatu duzue Kudeago plataforma, eta uste dut, bueno, berez hori abian dagoela, baina bultzada bat eman nahi diezuela, ez? bai, eske energia berriztagarrien inguruan bi hanka dago. Bata, nondik jaso energia, eta bigarrena da, zelan gure energia kontsumoa murriztu. Gu kontsumorik handiena daukagu mugikortasunean. Ez daukagu apenas garraio publikorik, gehiena egin behar dugu kotxe partikularretan, eta duela hilabeteak ja kontratatu genuen zerbitzu bat aiarak uzten duen karbono aztarnata murrizteko orain arte arrakasta handirik ez duena izan. Orduan, pasatu gara bigarren fasera. Bigarren fasea zein dan, jai guztietan egongo gara, edo alba dugu gehienetan egongo gara asaltzeko biztanlei zelan bajatu aldute aplikazio bat telefonoan kotxea konpartitzeko. Badakigu ohiturak aldatzea oso zaila dela. Osea, izatez gertatu zaiguna batzutan da energia berriztagarriak asaltzeko bilera bat konbokatu, bigarren partea izan kotxea konpartitzeko aplikazioa, eta lehenengo amaitutakoan jendea altzatu, eta esan, ui, niri horrek edo hori ezait interesatzen, eta gu geratu, no, bale, baina bi hankak dira, bata bestearekin ez dauka, besterik gabe ez dauka zentzurik, ez orduan, saiatuko gara. Mhm. Bakigu zaila izango dela.
jende askok ez duela aplikatuko, baina pizkanaka igual merkatura joateko ostiraletan, anbulategitara joateko, gurasoak jai egunetan, seme-alabak jaietara eraman ekarri, pues igual hortik hasi alda kotxea konpartitzen. Eta Mhm, guk posibilitate hori behintzat jorratuko du. mhm. Bai. Eta aipatu dugu mugikortasuna, 1600 sinadura batu dituzue aiaran, zera, herri txikia izanik, bada nahikotxo. Bai, Renfek ordutegiak aldatu ditzan, eta ordutegiak eta geralekuak aldatu ditzan, eta gauza bera egin dezan ere Araba busek. Ez dakit zelan baloratzen duzue, ez dakit urrengo urratz bat egin dezakezuen, edo tartea dagoen, edo nola dagoen mugikortasunaren mugikortasunaren zentzu publikoan, aldeko borroka horre aiarako udalean. Bai, guk eskatzen genuen zibis guztiak, Luiandoko geltokitik pasatzen direnean geratzea. Mhm, Egun ez dira geratzen. Eta bigarrena, autobusak bai Gasteiza doazenak zein Aiara aldea lotzen duena, Luiando paretik pasatzen da, paretik pasatzen direnean ez direnean sartzeko. Osea, A16 lineako autobusak behin bez ez dira sartzen Luiandon. Eta Daiarako herririk handiena. Eta gero autobus hori badoa, Isoria, Arespalditza, Llanteno, osea, lotzen ditu. Aiarako herriak eta Luiandon ez da geratzen. Guretzako ulertezina da. Bidali genituen separatuta sinadura batzuk Renfe eta beste sinadura batzuk Foru Aldundira. Renfek esan zigun jasoak zituela sinadurak eta ikusiko duela, edo begiratuko duela. Foru Aldunditik ez zaigu erantzunik ailegatu. Gu oporren edo jaien bueltan eta hartuko dugu berriro gaia, eta logikoa iruditzen zaigulako autobus hori sartu behar dela, edo autobus hori sartu behar direla, jarraituko dugu. Hurrengoan ez dakigu ze izango den. Udaletxeko alderdi politiko guztien artean, ia mozio bat aurrera ateratzeko kapaz garen, elkarrizketa bat eskatu Foru Aldundia berriro ere, ez dakit zenbat bidera saldu dugu, berriro ere azalduko, baina uste dugu ez daukala komplikazio handirik hori konpontzea, eta ez dugu ulertzen zergatik ez den konpontzen. Ez gu, eta ez sinatu duen jendeak. Jendeak ez zuen ulertzen. Hori, autobus hori zergatik pasatzen da hor paretik eta ez da sartzen. Gu Laudiora joateko edo Amurriora joateko, seme alabak autobusean utzi eta ez dakiz zer, bizitza ez konpondu, baina errestatuko liguke. mhm. Bestela kotxea eraman behar dugu, kotxe eraman behar ditugu. Bueno, gu jarraituko du. Autobusa aipatu dugu, aiarako jaietan autobusa jartzen duzue, eta astear daude aiarako jaiak. Ez dakit zen nabarmenduko zenukeen aurtengo egitarauan, edo oroar zen nabarmenduko zenukeen ospakizun horietan. Bueno, lehengotariko jaiak dira, lehenengoak ez badira aiara aldean, ez? Eta nik uste dut jendea Udal jaiak esan, bai. udal jaiak. Bai. Orduan jendea gogo handi sartzen dituela jaiak, espero dugu eguraldi ona egotea, hori da importanteena, ekitaldiekin batera. Eta badago umentzako egun bat, badago adinekoentzako beste egun bat, gazteak hor dago DJ kontzertuak eta badago saltatzeko hori, umei horren beste gustatzen zaiena, umentzako jokuak. Guk uste dugu adin guztientzako gauzak badaudela Mhm, eta autobusak. Gazteak joateko Artzinega, Laudio eta Amurriotik badago autobusak bertara joateko eta gero ordu batetik aurrera etxera bueltatzeko. mhm. Bai. Eta azken galdera, apur bat trampa dela, ze badakit erantzuna. Nola biziko dituzu, bueno, San Prudentzioko jaiak ez, aiarako jaiak? Ni, Bai, baina ni ez naiz, ez naiz egongo. horregatik, Bai, bai, horregatik banekien apur bat galdera trampa. bai. Oporretan joango zara, ez? Ni prebiziotan neukan aspaldi hori egingo nuela. Aspaldi deskantzo hartu barik, badakit momentu egokiena ez dela, baina gauzak atzetik etorri dira eta komplikatzen joan dira, baina batzutan desentxufatu behar da pizka bat berriro entxufatzeko. Bueno, Berto, ba, mil esker, Karmele, tarte bat egiteagatik oportan joan baino lehen, eta, bueno, ba, desentxufatzea opa dizugu, eta ondo Eskerrik pasatzea. asko. Eskerrik asko. Eta, bueno, ba, aiarako egunerokoa eta aiarako, bueno, udaleko ardatz izan diren gaiak landu ostean,
bueno, beste esparru batera egingo dugu salto, kasu honetan lana eta osasuna, horretarako Jesus Uzkudunekin mintzatu gara berez, eta berak aipatuko du, bueno, ba, azken aste honetan publiko egin den zera, epaia, zeinak lotzen duen beste langile baten heriotza, eh, Aceros de Llodioko langile baten heriotza, ba, amiantoaren presentziari lantegia. Pasaden astean jaso genuen albistea aiaraldea.eusen. Aceros de Llodioko langile ohi bat amiantoarengatik hil egin zela ebatzi egin du Gasteizko lan arloko lehenengo epaitegiak. Eta, bueno, kasu horretaz eta sententzia horretaz apur bat gehiago hitz egiteko, hemen daukagu Jesus Uzkudun, bera bada Asbi Amie elkarteko bozera mailea. Kaixo, Jesus, eskerrik asko deiari erantzuteagatik. Zueri. Pasaden astean argitaratu zenuten prentza oharrean aipatzen zenuten Vicente CR langileak amiantorekin lan egin zuela Aceros de Llodion eta horren ondorioz hil egin zela eta hala ebatzi duela Gasteizko lan arloko lehenengo epaitegiak. Lehenik eta behin, zer nabarmenduko zenuke sententzia honen inguruan eta nola laburbilduko zenuke kasu hauze? Bueno, aurreneko gauza esan behar da, gutxienez, seguru sozialean jokaera zalantzan jartzen dula. Maila baten, amianto sortutako gaixotasunak zalantzan jartzen ditu, tapatu nahian, eta behin berriz, sententzia batek eurra ematea nahi ez dut esan nahi horrekin erabat gauzak aldatuko dianik, baina gutxinez posa eta ilusio ematen digu aurrera jarraitzeko eta momentu batean seguro soziala bere jokaera aldatu berko dula. Vicente Congosto laminazioan jarduntzan, amianto erabiltzezun, materialak poliki ostutzeko, bestela galtzairua alperre galdu iten da, eta minbizi antzeman ziotenen garbi segon pleuran amianto plaka zitula. Hor txibatoa garbila zeon, baina hoi ere ukatu intzun seguro sozialak. Jesusuek justo oharren aipatzen zenuten gizarte segurantzaren jarrera negazionista izan dela prozesu honetan guztian. Segatik aipatzen duzu hori? Bueno, ez Araban bakarrik. Nik esango nuke momentu honetan Euskal Herri lau probintzitan gutxinez, Nafarroan tarte, bere jokaera dela albaldin dute ukatu. Ukatu lan gaixotasuna naiz inongo zalantzarik ezeon. Orduan, zer nahi dute maila horretan? Pixka jendia desanimatu. Paiketa jutea hondik jendea adineko jendiei bildurra ematen dira, ez? Azkenek urtetan lortu dugu 17.000 eta 579 persona amianton zerrendan egotea. Ni ustez pauso garrantzitsua dela. Porque askotan, zerrenda hortan ez egotea, nahiz inungo zalantzarik ez egon, nundi sortu den minbizia, argumentu izaten da negazionismo jokaera horretan, ez? Orduan, jende askok esaten du, bai, baina ni amiantoki jardun izan, baina gutxi izan zan.
eta demora gutxien da, ni ondo nago. Kontua da, amianto hiltzaileak ez dula asko abisatzen, eta gutxien espedunean gaixotasuna sortzen da, eta zerrendan ez baldin bazaude, bai medikuk eta bai seguro sozialak alima dute, negazionismo horretan eh, jokatzen dute. Ez baldin bazaude zerrendan, eskusa esateute, bai, igual kalean o txaolan zendun baratzan etan kutsatu zea, o kalean kutsatu zea. Ez, lanean kutsatu naiz. Lanean kutsatu naizen prueba da zerrenda hortan egotea. Nahi zerrendan egon, seguro sozialak ukatzen du. Nahi oen gertatu zat, Gipuzkoan, ne lagun bat, lagun mina gaina, kafen laroiko hamarkadan lanen jardun, geho ondoren granja bat jarri zoan, eta orain hilabete batzuk mesotelio mantzeman diote. Ukatu diote. Bale, eta ja bukatzeko Jesus, azken kontu bat. Pasaden astean plazaratutako oharrean, aipatzen zenuten, Espainiako gaixotasun profesionalen behategian erregistratuta dauden minbizi kasuen 42,4 direla EAEkoak. Zer dela eta ematen dira kasu gehiago EAE batean? Eta nolako intzidentzia dauka amiantoak, hori, aiaraldea bezalako zonalde industrial batean? Bueno, aurreneko gauza esan behar da, Euskal Herrian amianto asko erabili dela. Beste leku batzutan ere bai. Baina Euskal Herrian astarrika egin deun azkeneko lanarengatik, amianton zerrendan gaude, inun baino gehiago. Eta gaixotasunake eunetik eunea gehi saltzen dira. Eta hori gelditu nahi dute. Bai, iodion, bai, ni errani jardun nintzen, azena horren. Berdin gertatzen da. Okafen. Mapak garbia daude. Nun erabilit zuten amiantoa, eta nun agertzen dian gaixotasunak. Eta ni uste, hor badakaula erronka bat, eta nik gizarte ezin dela utzi lau atxon amonei borroka hontan bakarrik. Sindikatu guzi borrokan hartu behar dutela, serioki, nahiz urtetako kontuak izan, amianto asko erabili dela, eta hondik asko azalduko diara. Bale, Jesus, eskerrik asko galdera guzti erantzuteko tartea hartzeagatik, eta hurrengora arte. Bale, nahi ezun arte. Eta hemen jarraitzen dugu azalera saioan, berriro ere, aiaraldean, pilpilian dauden gaiak gurera ekartzen, faktoriatik, eta, lehen aipatu dugu, Karmelo Poblazionekin, asteburuan izango ditugula aiarako jaiak, baditugu ere San Joseko jaiak, eta oroar, nolabait, jaien aroa hasi dugu ja eskualdean, eta horri lotuta, guretzat ere, garrantzitsua den elementu bat landu nahi dugu, zehazki aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak berriro abiatu duen gora aiaraldeko jai euskaldunak kanpaina edo konpromisoa, eta horretarako mintzatuko gara Cristian Alemanirekin. Bueno, Cristian, mila esker gurekin egoteagatik. Aipatu dugu, ez? Pasaden astean, duela gutxi aurkeztu duzue berriro, gora aiaraldeko jai euskaldunak ez dakit dinamika, kanpaina, ez dakit nola definitu, baina, azalduko diguzuzuk zer den zehazki?
Bai, mila esker gaur gonbidatzeagatik eta aukera emateagatik kanpaina hau eta dinamika hau biak barne biltzen dituelako hemen azaltzera, azaleran. Hau abiatu zen iaz, esan duzun bezala, 2024ko apiriaren 25ean egin genuen aurkezpen publikoa, eta hau ez da soilik Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluaren dinamika bat, baizik eta udalekin batera landutakoa. Aiara, Artziniaga, Arrankudiaga Soio, Orozko, Laudio eta Urduñako udalek bat egin zuten dinamika honekin. Eta dinamika honen prestaketa ere, bertako euskara teknikariekin batera egin genuen. Esan beharra dago, gonbidapena zabaldu zala udal guztiei, gainerako udalerri, bai Arakaldo, Okondo eta Amurri hori eman zitzaien aukera hemen parte hartzeko, baina uko egin zioten. Aurten ere aprobetxatzen dugu espazio hau ere, gogorarazteko gure proposamena hortan dagoela, eta gustoko genukela, edo nahiko genukela, bai Amurrioko udalak, bai Okondoko udalak eta Arakaldokoak dinamika honetan parte hartzea. Esan beharra dago, esan dut udal horiek parte hartu zetela dinamikan, euskara teknikariekin diseinatu genuen, elkarrekin, eta bai parte hartu zutela Amurrioko jai herrikoien inguruko mugimenduak eta txosnaguak. Horiek bai parte hartu zuten eta dinamika aurrera eraman zuten. Dinamikaren muinean dago Urduñako euskara arloak duela urteak 8 maioen karietara martxan jarritako dinamika bat. Hori izan zen ernamuina, eta aprobetxatu nahi dut, hori Matzalen Garzia Eskudero hori eskerrak emateko, ze oso implikatuta egon da hontan, euskara teknikariari, eta pizkat bera da honen bultzatzaile nagusienetakoa. Hori esan da, lehenengo galdera zen, ea dinamika edo kanpaina zen. Gu nahi duguna da, jaien inguruan euskararen presentzia areagotu eta erabilera areagotu. Orduan horretarako hainbat elementu eta hainbat tresna prestatu genituen, lehen esan bezala elkarlanean, eta Urduñako esperientziatik abiatuta. Orduan badau parte bat kanpaina bat dela, kanpaina bat dituen elementuekin, eta gero badaude beste elementu batzuk euskararen presentzia bultzatzeko. Bai egitarauan, bai ikusgarritasunean, eta baita egiten diren praktiketan edo esan denez. Hori pizkat argazki orokorretako gatzeko, gero nahi bezu mamian joango gara aletzen. Bai, ez dakite esparru bakoitzen zer eskatzen diozuen udal bakoitzari. Bai, bueno, ere esan nahiko nuke hortan sartu baino lehenago, berriro ere falta diren udalei hoiei eskua luzatu nahian, esan dut. Arabako Foru Aldundiak interesa handia agertu zuela, beraientzako aurkezpen bat egin genuen, aparte, eta haiek gero zabaldu egin zuten Arabako herri ezberdinen artean. Eta adibidez, Aguraingo herriak, iaz, udaletzeak, eta jaien inguruan, dinamika bera aurrera eraman zuten, guk planteatutako terminoetan. Ere Bizkaiko Foru Aldundian interesatuta agertu dira. Orduan, berriro deialdi hori, falta diren 3 herri horiek bat egin dezaten, eta baita ere gainerako eragileak. Ze dinamika hau, alde batetik, baditu etzeko lan batzuk edo egiteko batzuk udalentzako, baditu elementu batzuk ostalarientzako, eta beste batzuk txosnagunearentzako. Hori eskatzen zaio bakoitzari. Bai, udalak kanpaina instituzional bat egiten du. Orduan baditu elementu batzuk, eta kanpaina horri lekuan tokian toki ematen zaio ukitu bat, baina badauka batasun bat. Eskualde mailako ikuspuntu hori daukagulako. Pentsatzen dugulako hemen jaiak egiten ditugula, orain ondo aipatu zuen bezala, Aiarakoak hasten dira, berehala hor daude San Josekoak, gero Orduñakoak etorriko dira, tartean Gardeak, eta soziologia berdina da. Hori jai horietan ibiltzen garenok, edo pertsona berdinak izaten gara askotan. Orduan, batasun bat dauka kanpaina horrek, gora Aiaraldeko jai euskaldunak, eta gero herri bakoitzan, gora 8 Maio euskaldun, edo gora Aiarako jai euskaldunak, eta bat. Iruditeria berdina da, pankarta batzuk egongo dira leku estrategikoetan,
ongi etorri jai euskaldunetara, lehenengo berbatik edo lehenengo berba euskaraz, bultzatzen eta gonbidatzen euskara erabiltzera. Importantea da hori pasai linguistiko hori, animatzeko eta erakusteko aldekotasun bat eta sortzeko giro bat non euskara erabiltzea erosoa izan daiteke. Pankartak eta itsasgarriak edo pegatak ere, udalaren simbolarekin eta kanpaina ofizialarekin. Gero, herri batzuetan, edalontziak txosnetan mezu berdinarekin. Baita txosnetako arbelak, zenbait lekutan, tokian toki aldaketak daude, baliabideen arabera edo tokian tokiko ezaugarrien arabera. Eta txupinazo batzutan ikusi diren pustuki erraldoi horiek mezu berdinekin, ez? Baita egiten badituzte banerrak edo programa ofizialetan, eta hori txertatzea mezu hori eta kanpaina horren irudia. Udalak ere beste konpromiso bat dauka, da ateratzen duen esku horrietan, ateratzen dituen karteletan, euskararen semaforoa erabiltzea. Hau oso garrantzitsua iruditzen zaigu, lehenengo biztaizo baten ematen digulako argazki bat. Ea zenbat programatzen den euskaraz. Eta horrek ere badakar gero, aparte, alde batetik, kontsumo hori nolabait bultzatzeko modu bat izan daiteke, herritarroi ematen digu informazio bat jakiteko zegoazen ikustera eta ze hizkuntzatan, eta zein dira gure aukerak, ekitaldi hortan, euskaldun bezala, eta gero bebai, lehen aipatutako argazki hori egiten duenez, ere ematen digu aukera hausnartzeko eta ikusteko ea zenbat gauden programatzen euskaraz, eta pausoak emateko aurrera egiteko. Hori da udalari dagokiona. Udalak ere beste eragile batzuengana jo behar du gauza batzuk egiteko. Adibidez, ostalariengana gutun bat dago, adostua, zeinean eskatzen zaizkio edo komendioak dira, hobeto esan da, gomendatzen zaizkio hainbat neurri, alde batetik tabernako paisaia linguistikoa zaintzeko, bermatzeko edo bultzatzeko lehenengo hitza euskaraz egitea, eta txanda guztietan norbait euskalduna edukitea. Gomendioak dira, diotzut, eta baita ematen zaizkie erramintak, merkatua ezagutzen ez duenak, euskal musika eskura izan dezan debalu. Spotify zerrenda ireki batekin, eta bar. Gero ere, kanpainako elementuak ematen zaizkie ostalari horiek. Eta bizkat, gutun horrekin ere kontzientziazio bat bilatzen da, eta pausoak ematen. Gainera jakinda hori egin dela, herritarrak ere aukeratu dezake. Eta ikus dezaken nork erantzuten dian horri positiboki, eta nork ez, adibidez. Beste eragile importantea, oso garrantzitsua da, eta jai herriko hien inguruan ibiltzen dena, eta bultzatzen duena programa propio bat, da txosnagun. Orduan, txosnagunerako, txosnetarako hizkuntza irizpide batzuk proposatzen dira. Hizkuntza irizpide horiek, kasu honetan, udalak baimena ematen duenez, txosna jartzeko, txosnaguneari heldu arazi behar dizkio, eta txosnaguneak bete beharko lituzke. Bakigu, eskualde honetan, txosnagune askok betetzen dutela argita garbi, ez da beharrezkoa. Importantea da, hori mai gainean jartzea, horreri buruz hitz egitea, txosnetan parte hartuko dutenen artean, eta hausnartza, ze batzutan, sorpresak ere badaude. Orduan, txosnaguneari eskatzen zaio. Alde batetik iruditeria eta euskaraz egotea, presioak eta bar, horretako nahi duenak eta nahi duten herrietan, segun nola dagoen antolatuta, arbel batzuk eskaintzen zaizkie, euskaraz dena jarrita. Eskatzen zaie baita txanda bakoitzean behintzat euskaldun bat egotea. Bermatzea hori, eta lehenengo hitza euskaraz izatea. Beste aholku batzuk, adibidez, zerikusia daukatela adinaekin, zenbat eta gazteago, euskarari eutzi, eta hor praktika hori egin dugu orduinan, ja urteak, txosna daukagulako, txumaiautan, eta euskara eutziz gero, gazteekin, askotan gero, 3. edo 4. hitzean, ja aldaketa egiten. Hori ere gomendatzen da. Txosnagunean egiten diren ekitaldietan, esatariak euskara zaritzea, eta umeentzako edo gaztentzako baldin bada, nagusiki euskaraz egitea.
Hori ere ahaztu zait lehen aipatzea, udalak gainerako elkarteei eskaini edo lagundu behar die esatari euskaldunak izaten ekitaldietarako. Eta argi izaten, lehenengo euskaraz izan behar dela, lehentasunez, eta gero gazteleraz. Egoera diglosiko bat dagoelako, eta euskaldunok badakigulako erdaraz. Ez dugu zertan, bai, ordena hori izan beharko litzateke. Eta txosnarekin jarraituz, ere eskatzen zaie, jartzen den musikaren 65% euskaraz izatea. Gabiltza bosgora gailuetatik ateratzen dana. Importantea. Euskarazko esposizioa, Euskal Herrian gaude, hizkuntza minorizatua, bertako kultura bultzatzea eta bertako hizkuntza horrek laguntzen du, sortzen eremu bat non euskaraz lasaitasunez aritu zaitezke eta eros, esan dezagun. Baita ere eskatzen diogu, programazioa propioa baldin badaukate, euskararen semaforoa erabiltzea. Gauza, bera, horrek ekartzen du, badakizu guk aurreko urteetan azterketa bat egin dugu eta gero txosten bat egin genuen, erakutsi zein izan den egon den garapena hori programazioan, eta importantea da semafora, ze hor azterketa bat egitera behartzen zaitu. Jakitera ekarri duzun hori, zeizkutzetan. Hori txosnaguneari dagokionez. Gero badago azkenengo elementu bat, dela kanpaina anonimo. Bueno, komentatuko hemen, ja iaz egin zan, orduan ez da kristorako sorpresa izan, ez da sorpresa handia izango, baina egongo dira hainbat itsasgarri, pegata eta afitza edo kartel, mezu zirikatzaileekin, pixka eta hausnarketa bilatzeko, humoretik, mezu ezberdin pila bat ditu prestatuta, eta horrek ere, pixka saltza sortzea nahi du, eta pixka ere batzutan dezeroso sentitzea batzuk, eta pentsarazte. Eta jolas bat moduan planteatzen dugu, baina bai, kontzientziak astindu eta euskarekin jolastu dezagun pixka. Eta hori izango litzateke, kanpainak barne biltzen dituen elementu guztia. Eta aurten da, bigarren edizioa, nolabait esatearren, Hori da. ze aurrekoari, jarraipen ematen diozue, zein izan da iazko balorazioa? Bueno, iazko balorazioa gazi gozoa izan da. Leku batzutan oso ondo gauzatu zen, beste batzutan arazo gehiago izan ziren, eta esan beharra dago bebai leku batzuetan erresistentziak egon zirela. Eta batzutan espero ez genituen lekuetan, ez? Dezeroso sentitzea kanpainaekin, edo ikustea, ez dakit, nolabait interpelazio hori ez zutela gustoko. Gure nahia da, aurten eragilei ere deia egitea, iaz pizkat zentratu ginen instituzioetan, ze responsabilitate bat daukate, ardura bat daukate, eta ondo dago orain Euskaraldian egiten den bezala, herritarroi eskatzea eta eragilei eta bar, baina pentsatzen genuen haiek ere erresponsabilitate hori daukatela, ardura hori daukatela, eta horregatik egon behar dutela kanpaina horren zentuan, nolabait. Orain bigarren pauso bat eman nahi dugu, posible den herrietan, ja jaiak ezi dira ja eta pizkat ez du gabiltza. Posible den herrietan egingo dugu deialdi bat, egiteko lako argazki kolektibo bat, eta hemendik ere deialdia egiten dugu eragile jaietan parte hartzen duten eragile ezberdinei, bai antolakuntzan dabiltzan denak eta parte hartzen dutenei, jaitaldei eta bar, dinamika honekin bat egitera. Eta horretako gurekin harremanetan jartzea, infoa bildua aiaraldeko euskalgintza.eusera idatzita adibidez, edo telefono egin da, eta emango diegu azalpena, txostena eta hori dena, eta bat egiten duen jende guzti horrekin, eta herritarrekin egin nahi dugu argazki bat jaien aurretik, herri bakoitzen, posible den herrietan, ja diotzut orain aiarako berandugoaz, adibidez, baina 8 mailatarako bai nahiko dugu hori egin, erakusteko aldekotasun hori eta babes hori kanpaina honi. Zer nahi duguna da azkenean pausoak eman. Berotasun pixka bat ere. Hori da, berotasun pixka bat eta sozializatu hau ja gehiago. Eta iaz egon ziren erresistentzia horiek leundu eta gehiago zabaldu. Eta udalak ez badu bat egiten herri batean, saiatuko gara Amurrion gertatu zen bezala, beste eragile batzuk hartu dezatela testigua eta kanpainaren presentzia bat egon dadin herri horretan, bebai zuztu oso positiboa dela. Eta gazi gozoa hori, gehien bat hori izan zen, udal guztiek batez egitea,
Eta gero funtzionamendua hobetzen eta implementazioa hobetzen joan behar dugula argi dago. Bueno, pausuz pausu eta aurten pixka bat hobeto eta jarraituko dugu hau ez da bukatzen gu ala pentsatzen dugu. Bai. Aipatu duzu, ez? Aurten argazkiarena, pausuz pausu betzea, erronka gehiago jarri dizkiozue zuen Ez, hori, ez, gu momenturen baten aterako dugu beste erramintaren bat jaien inguruan, baina ez dakit zehazki noiz izango dan. Eta pixkat jaso dugun esperientzia guztia eta jaso ditugun datu guztiak barne bilduko dituena. Ez? Eta nolabait gida moduko bat ere izan daitekena, pausoak ematen jarraitzeko. Nik uste dut ere, pentsatu behar dana, leku batzutan aldekotasun handia dago, eta gauza asko egiten dira euskararen alde, baina leku guztietan jarraitu behar dugu pausoak ematen. Bakigu beste leku batzuetan aldiz kontrakotasun handia dagoela, eta ez dira pausuak bat ere ematen, gor jarraituko dugu eskua luzatuta eta bultzatzen, baina uste dugu inork ez duela pentsatu behar bertan gozo geratu daitekenik. Eta denok daukagu zer egina. Baina era positibo batean enfokatuta. Horregatik, kanpaina honek gero izan ditzake urteekin hobekuntzak edo bestelako elementuak, guri gustatuko litzaigukena hori. Ere, hausnarketa hori bultzatzea eta programazioan hori txosnaguneari eskatzen zaion musikaren kuota hori, udalari programazioan eskatzea momenturen baten. Hori ere helduko da. Eta aipatu duzu, heldu zaretela apur bat berandu aiarako jaietara, baina ez Euskalintza Kontseilua daukan erronka bakarra ez da hori. Ere, ate joka duzue Euskaraldia, ez? Bai, hori da. Esaten duanean, berandu iritsi garela argazkiaren konturako, beste guztia aurretik landuta zegoen, eta espero dezagun iaz bezain ondo, edo askoz, edo hobeto gertatzea aiaran, bakigu lehenengo jaia dela, eta beti harrapatzen gaitu denok hor pizkat hotz oraindik, baina ez dugu zalantzarik hor alegina egingo dela. Euskaraldia. Euskaraldiarekin ere hor gabiltza, prestaketa lanetan, bi dinamizatzaile lanean herri batzordeetan, hainbat pausu ematen, ere ez dakit primizia den, baina podcast bat ere grabatuta dago eta etxe honetan, eta aireratuko da momenturen batean. Eta batez ere egin nahi duguna da deialdia parte hartzea eta izena emater, horretako webgunean, eta gero ja sortuko dira fizikoki izena emateko egunak. Uste dut, erronka bat dela guztiontzat, guk planteatzen duguna bebai, hemen gure perfila markatuz konpromisoak hartzea importantea dela, eta hemen berriro ere instituzioi eta pertsona publikoei, batez ere, aiaraldeko pertsona publikoei eskatzen digu, bagabiltza sare sozialetan hori eskatzen, konpromiso publikoak hartu ditzatela, eta publiko egin, konpromiso horiek. Eta ere saiatuko gara bultzatzen perfil hori. Baina herritarrei oroa animatzea parte hartzea. Eta parte hartzeko edo Euskalgintza Kontseiluari laguntzeko beste bide bat irekiko duzue 8 maiotan, ezta? Irekiko duzue txosna eta bueno, nahi duenak egin dezake hortzat, ezta? Hori da. Txosnan txandak egiteko aukera badaude, baita kontsumitzera joateko ere, importantea. Horre bi helburuekin gaude hor, ja urteak daramatzagu hor. Alde batetik eta hor Urduñan dagoen dinamika hortan ere gure alea jarri dugu, eta Urduñako dinamika hori osatu eta eskualde osora zabaltzen ere hor egon gara, ikusgarritasuna izateko gure proiektuak, uste dut gero eta ezagunagoa da, igual ez gu nahi bezain beste, are gehiago euskal zaleak ez direnen artean, baina gure ikusgarritasunarako lagundu du, baita ere gazteekin harreman zuzena izateko, eta lehen komentatzen nizkizun esperientzia horiek izatea eskutik eskura eta finantziaziorako ere bere bizikoa da, oso importantea da guretzako 8 mailako txosna. Ordan, bai bertara joatzea herritarrak eta nahi duena gurekin harremanetan jarri itzaldi bat egiteko. Eta horretik norbaitek harreman egin nahi badu zuekin, ez dago nik egun honetan tarte bat daukat edo txanda bat egin dezaket, nora jo dezaket herretik? Hobeto lehen aipatutako emailera idaztea edo
edo bestela gure webgunean ere topatuko ditu beste bideak gurekin harremanetan jartzeko. Ederto, Cristian, mil esker bueno, epe motzera, ze badituzue proiektu gehiago epe luzera, baina bueno, epe Bai. motzean dituzuen proiektu hauen berri emategatik, ez dakit zerbait utzi dugun tintontzian, aipatu nahi duzuna? Ez, apuntekin etorri naiz, hori zut diozun bezala, proiektu ezberdin askorekin gabiltza dago, baina gaur hontaz hitz egin behar genuen, eta nik uste dut dena argitzeko modua egon dela. Berriro ere berretzi falta diren udaloiei batu daitezela dinamika honetara, oso positiboa da. Kolore guztietako udalak daude, osea, norbaitek bildurra baldin badauka, kentzeko mesedez hortik, eta eragilei, batez ere, aurten eragilei ere beraien lekua hartu dezatela, eta lagundu guztiok elkar lagundu diezagun kanpaina hau, dinamika hau, eta baita euskara jaietan presenteago egiteko. Ederto, Cristian, mil esker. Zuri, Aitor. Eta, bueno, zera, amaierara heldu gara, gaurkoa izan da bigarren azalera saioa, hurrengo astean izango dugu hirugarrena, ordu batetan izango da, lehenengo atala bezala, eta esan dakoa, gaurkoa atxetugu ordu erdi hori faktorian udaberrilekuak genituelako, eta bueno, elkar bizitza nolabait ahalbidetzeko ordutegi hau izan dugu, baina gogoratu, hemendik aurrera, ordu batetan izango da azalera saioa, eta, bueno, hurrengo zita heldu arte, gogoratu, aiarlea.eus webgunea daukazuela, hor jarraitu aldituzue bai albisteak, agenda, azken gertakariak, orduan, bueno, hurrengo astera arte ezarete umezurtz geratuko, gure webgunea duzue, eta bitartean, ondo izan.